Goizerokoaren lehenengo orduan, aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunekin bat egingo genuela aipatu dugu, eta halaxe da, Luisio Fernandez prest dugu, Twitch bidez, irrati bidez, eta kanal guztietan, egunon, Luisio. Guztietan ez, baina gaur beste kanal bat ere erakutsiko dugu, sustatu jasotzeko balio duena, eta agian segure irratia ere bai, nola bai, bueno, sartuko gara gai horrek. Bale, albisteak teknologia euskara uztartzen diren albisteak konpartatzen ditugu gurean, eta gaurkoan ere halaxe da, aukeratu ditugu albistetxo batzuk, eta nondik hasiko gara? Aplikazioak... Tinderrekin bueno. gara. Hau, modako aplikazioa da, ligatzeko, edo jendea ezagutu, eta kaso harremanak eukitzeko, eta joan dan astean, iragarri zuten, euskarazko bertsioa zegoela, eta beste hizkuntza pare batean ere bai, eta, bueno, ez gara sartuko Tinderren, kontua sortu daiteke, eta proba batzuk egin ditugu, kide batzuen laguntzarekin, eta gauzazu ikusi ditugu, baina pantalla irudi finko batzuk erakutsiko ditugu, eta kasuren batean izen bat, aurpegiren batola, tatxatu dugu. Baina irudiak erakutsiz, esplikatuko dugu zertan den kontu hau. Bai, sostatu.eusen zuen webgunean, albistea... Bai, han ere itxatzi dutugu irudi horiek, eta, bueno, holako batzuk erakutsiko ditugu, uste dut pasatuko zala, Twitchera, eta esplikatuko dugu irratiz ere zer dagoen hemen. Eta, bueno, frantsesezko Tinder albistegian, webgune badaukatze, eta, bueno, albisteak ere hola ematen dituzte, ikusi genuen aurreko astean, funtzionalidade berri bat, frantsesezko iragarki batekin, korsikarrak, euskaldunak eta bretoiak, orain, flirtatu dezakezu zuen hizkuntzan. Eta jaile batzuk eta hola bazeto zen, eta sartu ginean webgunera, eta Tinder, euskaraz bageneukan konfiguratuta, badaukagu konfiguratuta navegatzailea eta ordenagailua, tinder.com bera joan, eta berez euskaraz agertzen da, bestela, beste helbide gehigarri bat dago. Baina hemen ikusi genuen mezu bat, pasatu atza eskuinera, eta hori da, bueno, Tinder ezagutzen duten entzat, eta ontsa ikusiko dugu, ikusten duzunean profil bat, egin behar dana da, gogoko dut, atzakin pasatu irudia eskuinera. Gogoko pertsona hau, ezkerrera. Ezker eskuin parametro hori zeinek zergatik erabakizun, hala erabakizan, eta gito. Eta, bueno, erakutsiko ditugun irudiak web bertsiokoak dira. Hau da, Tinder aplikazio bezala ezagutzen da, baina kontu bat baldin badukazu web bidez ere bulegoan orain nik hemen Twitch, ez dakiz zer, daukaten bezala, leio batean euki dezaket Tinder leioa, WhatsAppak berak ere badauka ordenagailuan. Webeko bertsio hori. Eta Telegram ere, gero sartuko gara Telegramekin, hain zuzen, eta albisteakin. Eta ikusi dugu Tinder webgunekoak badabilela, mugikorrean ez dugu lortu konfiguratzerik. Begira. Ez dakigu dan gure trakestasuna edo beste arazoren bat, baina euskeraz Android egoki konfiguratuta daukan telefono batean saiatu gara, eta ez dugu lortu. Bueno, ikusteagatik, orduan, ikusiko ditugun irudi hauek, sartu kontu bat esaten digu orain, hemen sarreragan Twitchen erakusten ari garen horrek, orduan web bidezko pantalla irudiak dira. Vale. Eta ikusten dugu ja, mezuk nahaztuta. Gauza batzuk euskeraz esaten dizkizu, telefonoa sartu behar dela, baina enter your code, kodea sartu behar dela, inglesez esaten dizu, orduan, bueno, hola xe.
Gero gainerakoan konfiguratzeko orduan, bai, hau txukun euskaratuta. Ematen duzu izena, helbide elektroniko bat, eta, bueno, preferentzia batzuk eta hola zehazten dituzu, eta argazki pare bat ere igo behar dira. Norberaren argazkiaren gainean funtzionatzen duen sistema bat, hau, ze. Eskatzen den ezker eskuin delako hori, da argazki, irudian fijatzen da. Bai, hori da. Badagoen perfilera. Benengo impresio hori, ez? Hori da. Orain, gero, konfigurazioaren orduan, gauza batzuk euskaraz gen dauzka, baina hurrengo urratxean zeren bila zabiltza, eta hau ez dute euskaratu. Baldin bada, nahi duzun, harreman finko bat, edo peluzekoa, edo nahi duzula lagunak, lagun berriak, oraindik ez dakit oso argi, halako mezu batzu daude, baina hemen botoia jarraitu bakarri dago euskaraz, beste aukera ingelesez. Beste guztia ingelesez. Beste guztia ingelesez, hori da. Eta gero, behin sortzen duzunean, bueno, kontua agertzen zait, eta hemen telefono itxura jarri duen arren, hau web bertsioan izan da. Eta hasi match egiten. Eta match egitea da, orain esplikatuko dugu, pantalla baten agertzen da hemen, pantalla moztua dago, norbait dago hor, goian, irudi bat. Aipatu dugun argazki horrek. Argazki bat, abisatzen digu 2 kilometrora dagola, ze honek, proximitatearekin eta hola funtzionatzen du, eta gauez baldin bazabat norbaitera, inguruan dauden ligue posible horiek proposatzen dizkitu sistemak. Eta, orduan, egin daitekeena da, keinu batekin ezkerrera etzai gustatzen. Eskubira gustatzen zen. Hain pantailan, horiek ere, no edo like jarrita daude, eta baina gero, beste ariketa batzu dira, gora egin ezkeo keinua, ireki profila, hori euskaraz jartzen du, eta horrean ikusten dut harri buruz gehiago. Erabaki horretik ezkerre edo eskuin egiten duzun, ez? Eta, bueno, eta horrean trukoa da, nik like eman badiot pertsona honi. Egin dut eskubira egin badiot. Eta pertsona horren nire aurpegia ikusi duenean, baita ere eskuinera egin badu, biek jasoko duten mezu bat, match egin duzu. Hori ez dute itzuli, hori uste dut nahi dela. Beste gauza batzuk ala errore edo nahazmendu bat da. Match egitea erabaki dute. Match egiten baldin bauzu, mezuak trukatu ditzakezu pertsona horrekin, eta mezuen bidez, geratu edo ez geratu. Match egiteak ere ez du esan nahi, zure telefonoa ematen diozunik, edo zure bizitza guztia, bestearen esku dagoenik. Berrik eta azteko keinu bat. Eta propaganda... Hemen berriz ere, inglesez. Pagora goaz. Propagandan ikusi dugu norberaren hizkuntza aukera agertzen dela profilean. Orduan, ikusi dezakezu, ez du konprobatu zehatz, jente euskalduna agertzen zan hor, bueno, baina norbera jartzen baldin badu euskera dela, itxura danez, edo behintzat, frantsesez ikusi dugun mezu horrek, atu zure hizkuntzan, ez da bakarrik Tinder euskeraz daukazulako, euskeraz daukaten edo dakiten beste batzuekin kontaktatzeko bide behar duela. Aratago dijola. Eta orduan profiletan agertzen da hori, baina bilaketa opzioak edo nahi duzunean zehaztu dola tal, hori ez dago. Ez behintzat doako bertsioarekin. Eta baote ordeinpeko bertsioarekin, ez dakit. Proba horretara ez duzu esaltu egin. Hemen eskaintz irudian erakusten ari gaena da, hilabete bat probazkoa, 6 euro eta 17 zentimo astean dala, eta bueno, pues igual sakrifikatu nintekeen sustatuko editoretzaren izenean, eta euro bat pagatu hilean egunero, eta ligatzen dudan probatu, eta euskaldunik aurkitzen dudan beste aldean. Lanagatik. Investigazio lanagatik. Pantalla gateatzea ino, iritsi gara, eta beste zer daukaten, ez berriro hasierako irudira, eta horixe. Gure esperientzia pantalla batzuk ateratzea izan da, mugikorrean ez dugu lortu, aukera hor dago, norbaitek kontatuko baligu erantzun bat utziz
zelan joan zaion, edo enteratuko bagina, baina, bueno, kontu hauek ere, uste dut, bueno, hainbeste estigma ez dagoela, internet bidez kontaktatu eta jentea ezagutzeari, baina, bueno, ez da ere esat galdetzekoa jenteari, haizu, zu Tinderren zaude, kontaktu idazu, eta izkidazu pantallazo azkenik gustatun ateatzeko. Hori ere, deseroso xamarra da, eta, bueno, ez gara iritsi puntu horretara. Baina, bueno, informazioa hortxe. Ez dakit, zut kontatu nahi baldin bauzu, pues beste elkarrezik da dugu beste batean. Bukatzeko, Tinderretik aparte, eta beste aplikazio batzuk ere badaude, ligatzekoak, ez du uste beste bat ere euskeraz dagoenik, bat bai, euskaldunek eta euskeraz webgune moduan funtzionatzen duena batez ere, kaixomaitia.es, bada urte batzuk hor dagoela, eta funtzionatzen segitzen du, eta hor bai, jente euskalduna dela, agertzen den guztia, beste hizkuntza bertsiorik ez duen aplikazioa da, bai. Eta orduan, propaganda ingo diogu, ezagutzen dut gaineraren sortzailea. Bai, eta nik uste elkarrizketaren bate egin zitzaiela hemen. Bai, egiten dituzte, adibidez, urtero, azken urteetan idazki erotikoen lehiaketa eta horrein dituzte, eta, bueno, pues, Tinderren kontra egin gabe, kaixomaitiaren alde egingo du. Bai, noski. Bueno, eta esan dugu aplikazioak gaurko tarterako izango zirela, protagonistak izango zirela, eta aurrengoa Telegram. Bai. Eta sustatu. Bai, utzi dazu esplikatzen. Bai. Lagun batek, eta hain zuzen, Twitcheko sistema honetan, eta konbertsazio honetan, atzean mandoetan dagoen laguna da, Jon Lizarazu, agur, ez da gertuko, baina, hemen dago, errealizazioan dago. Berak euskaratu du tresna bat, RSS to Telegram bot. RSS-tik Telegramera edukia eramaten duen bot bat edo sistema automatiko bat. Vale. Euskaratu du, aginduak eta euskaraz eta esplikatzen diran, eta esplikatuko dugu, saiatuko gara zer dan hau esaten. Telegram da beste WhatsAppa. WhatsApp bat, baina WhatsApp ez dena. Pixkat, bigarren mailako bat, bestea Facebookena da, ez duzu nahi Facebookek, bueno, takit. Gente guztia dauka, guraso guztia daukate, Telegram, hainbeste guraso ez dira daukatenak. Eta RSS da termino bat, aspalditik, onjala 20 urtetik, 20 urte baino gehiago dagoena teknologian. Bai. Baina, frikien gauza bezala geratu dela, eta da, albisteak, edo, podcasten kasuan, audio fitxategiak, urrenkeran antolatzen dituen sistema kode sistema bat. Ados. Sustatu dauka RSS kontu bat sortu zenetik. Albistegi gehienek daukate, Toki.com delako, adibidez, euskarazko toki edabidetako euren webgune guztia dauzkate, eta kasu batzuetan ez bakarrik Toki.com delako webgunearena, baizik eta herri bakoitzak dauka bere RSS-a, eta orduan arpidetu zaitezke horretara tresna batzuekin. Eta honek egiten duena da, halako tresna bat arpidetzeko RSS batera, Telegram guzteko. Bueno, intro, bla, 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 honen ondoren. Oinarria ezagututa. Segura irratiaren webgunea begiratu dut, eta aurkitu RSS-etik. Baina, aurkitu dut, bueno, segura irratia segurarako bakarrik ere ez da, eskualderako, baina, bueno, adibidea ikusteagatik, Goierri telebistaren webgunera joango gara, eta horixe partekatuko dut, ikusteko, netxe da, uste dut sartu dugula, Goierri telebista, honek hainbat herri kubritzen ditu, eta, bueno, albisteak ikusten ari gara, bideoekin lotua gehienak, eta BB-an aukera desberdin badauka, eta bat da RSS, botoi txiki bat agertzen da, baina emango diot
eta agertzen dira gaien araberako RSS-ak edo herrien araberako RSS-ak. Eta simbolo bat ola puntu bat eta marra zirkular batzuk. Hori da simboloa RSS esaten duenak. Eta segurakoa klikatuko dut. Eta klikatzen dudanean segurako RSS-a letra sopa bat, kodigo sopa bat agertzen zaigu, euskarazko izenburuak, loturak, irudiak baldin badaude ere, hor barruan daude, baina ez da RSS-a, ez da albisteak irakurtzeko sistema bat, baizik eta makina batek albistei forma emateko beste toki batera eramateko zea. Bai. Orduan, hemen, elbide bat daukat goian URL edo elbide bat RSS honekin, hau hartzen dut, eta orain joango naiz Telegramera. Ados. Telegramen, bueno, ez dakit mezu pertsonala ditudan hor, bueno, bat, joan izkentzen pertsonenak eta arpidetza batzuk eta hola daude, foro bat edo beste dagoela, Jon Lizarazu gure errealizadorea hor utzi dute erakusteagatik, baina hemen dago, bere erakusten ari garen Twitch bidez, hemen dago RSS eto Telegram bot tresna, honetara ere arpidetu nintzen, eta honekin aukera desberdinak egin ditzake. Eta atzo egin duena proba, adibidez, podcast bat dagoena, Uin Ultramoreak podcast bat, Luiarrek EITB-rekin egiten duena. Gai feminismoaren inguruko gaiak eta tratatzen ditu, eta zientzia eta feminismoa, batez ere, bueno, arpidetu nintzen horretara, RSS hartuta. Orduan, hemen aukeratxo bat daukat, klikatzen dut, eta mezu batzuk agertzen zaizkit, arpidetu, kendu arpidetzak. Kendu arpidetza guztia, konprobatu zerrenda, personalizatu arpidetza. Egin behar dudana da, sub edo argindua eman arpidetzeko. Bale. Eta, dut horrela dijoala. Bidaltzen diot, ongi arpidetuta. Bueno, zer egin dut? Hartu dut, arpidetzeko agindua tresna honetan zegoena, eta lehen kopiatuta nukan Goierri Telebistako segurako RSS-eki zea arpidetuta geratu naiz. Agertzen zaitan, eta claro, ez dut oraindik edukirik ikusten ze, honek egiten duena da, konprobatu, urrengo berrizten denean Goierri Telebistako edukia, segurari dagokio albiste batekin, hemen txagartuko zaitu. Begira, Orduan, eta gero, beste urratz gehigarri bat ere egin daiteke, eta hemen agertzen zaizkit RSS Telegram batean, ne arpidetzea erabakitzen dituan X forma. Orduan, urrengo segurako albiste bat, hemen agertuko zait. Urrengo, Uin Ultramoreak leno ikusi dudan, esan dizudan albidea, hemen agertuko zait. Eta hortikan sortu dugu, sustatuko albisteak. Eta sustatuko albisteak, ere, bueno, aparte, baina ja, atara ditugu hortik, eta Telegramen sustatuko albistetara arpidetzen alzara. Efektua ez da inmediatua, ze, atzoko albistea Tinder euskaratu duguna hori da, nire Telegramera etorri da azkena, baina gaur goizean publikatu dugu beste bat scroll barrei buruz, alako gauza bat, bueno, hori, algezo minutu batzuk barru, etorriko da albiste berri hori, eta, bueno, tresna euskaratu zen, eta horri esker, sustatuko Telegram kanala sortu dugu, eta pista emango dugu, alako pelikulari gabe, errez arpidetu daitekelako bat, sustatuko Telegram kanalera, Telegram erabiltzailontzako. Eta da, t.me/sustatu. Eta hori jartzen duenak, sustatuko Telegram kanalera ere arpidetza egin izango du, eta enteratuko da, mendik aurrera Telegramen bidez, hemen kontatzen ditugun Danaz, albiste guzti. Tekneuskeriko guzti hauez, eta hori. Primeran, Luisio, beste ostegun bat eskerrik asko, beste ostegun bat gurean egoteagatik, eta guk ez dugu kurtsoa amaituko, uztailean ere mentxe izango gara. Bai, hala da, adostu kalendario bat, uste dut utxune bat edo badagoela, baina, bueno, urrengo astea, horrendik uztailak, horrendik ekaineko azkeneko saioa ingo dugu, gaur 8 hemen egongo gara datorren. Hori da. Eskerrik asko, Luisio, ondo izan. Agur.